Primeran bebi. 34 irratiko tertulia. Zailtasunik izan duzue gai honetaz jarduteko euskarazko liburuak hautatzerakoan? Nik itzulpen bat ekarri dut. Jules Verneren narrazio luze bat. Baina azken aldian esango nuke euskal idazleek ere jorratu dutela genero hau. Bai, nik euskal idazleen hainbat lan eskuartean ibili ondoren, bihotzean daramagun mundua eleberri hautatu dut. Maite Darceles Hondarribiko idazlearena. Oroar, zer nabarmenduko zenukete lan horietan? Bernek etorkizun urruneko bizimodua irudikatzen du. Eta hoi bezala era guztietako aurrerapen zientifiko eta teknologikoak asmatzen ditu. Bera, 19. mendekoa zela kontuan hartuta, esan genezake iragarpenekin asmatu zuela? Kontakizun honetan apustu handi samarra egin du. 1889an kokatu baitu narrazioa, beraz, oraindik ikuskizun dago zenbateraino asmatuko duen. Baina esango nuke dagoeneko gaindituta daudela bertan iragarritako hainbat asmakizun teknologiko. Eta zer esan bihotzean daramagun munduaz? 21. mendearen erdian kokatzen da. Etorkizun hurbilean, beraz. Eta esango nuke bere asmoa ez dela horren beste etorkizunari aurre hartzea. Ez, gizartearen kritikatzat hartuko nuke. Egungo gizartearena. Bai, idazleari berari entzuna diot irratiko elkarrizketaren batean, narrazioa etorkizunean kokatzea kaskatasuna ematen duela egungo gizartea kritikatzeko. Horretan izan daiteke Orwellen 1984 eleberriaren modukoa. Han ere etorkizuneko gizartea eskribatzen zen, totalitarismoaren aurkako kritika egiteko. Eta nik uste Orwellek aurrikusi zituen egoeretariko asko egungo gizartean bizi ditugula. Maite Darcelesek bere nobelan bertan aipatzen ditu Orwell eta Huxley. Argi dago eurengandik edan duela. Beste askok eta askok bezala. Izan ere, horien nobelak jo genitzake distopia klasikotzat, ezta?